Ez bada, Ainor. Egun hon denoi, eta, bueno, eskerrik asko ona etortzeagatik. Bueno, aipatu lehenik eta behin, bueno, aurkezpen bat egin, hemen gaude Gipuzkoako 34 udalerrietako ordezkariak. Tartean, udalerriak, bat dira, Astigarraga, Legorreta, Segura, Ormaiztegi, Leso, Aduna, Anoeta, Bilabona, Irura, Urola Kostako mankomunitateare bai, Getaria, Azpeitia, Sestua, Arrasate, Bergara, Eskoriatza eta Oñati ere bai. Bueno, esan gero prentxaurrekoa amaitu ostean aukera egongo dela gai honen inguruan dauzkazuen galdera itarte egiteko eta bueno, saiatuko gara erantzuten. Hemen gara hiri hondakinak atesate biltzeko autua egingo dugun Gipuzkoako Bilduko alkateetako batzuk. Udalerri handiak, Tolosa, Arrasate, Bergara, Pasaia, Azpeiti, Oñati, beste batzu txikiagoak, Legorreta, Eskoriatza, Bilabona, Orio, edota Lazkao bezalakoak. Guztira lehen esan bezala, 34. Denok prestutasunez, denok batera, helburu garrantzitsu bati heltzeko irrikaz. Gipuzkoa, zero zabor lurraldea bihurtzeko bidean urratsak egitea. Gipuzkoar guzti guztiok arazo bat dugu hondakinen kudeaketarekin. Arazo larria gainera. Azken hamarkadatan hondakinak zabor bezala tratatu izan ditugu. Neurri gabe sortu, nahasita bildu eta mendizulo beltz batera bota. Konponbidea zelakoan. Kutsadura sortu dugu, gure osasuna arriskuan jarri eta Gipuzkoa hondatze bidean ipini. Ondoren, errauste planta batekin mehatxatu gaituzte. Gaz isurketa pozointzu ez gain, zabortegien arazoarekin amaituko omen zuen errauste planta horrekin. Eskutatu egin digute ordea, errauskailuak ere zabortegia beharko duela. Osagai toksiko eta arriskutsua biltzeko zabortegi beldurgarria. Hau ere, konponbidea delakoan, gezurra. Hemen bildutako alkateok, hala ere, ez gaude kezkatuta. Zalantzari gabe, esan dezakegu konponbidea gure esku dagoela, eta ziur gaude guk sortutako arazoa guk konponduko dugula. Herritarrengan sinisten dugulako, azken finean pertsonengan. Gure herrietan, denon artean, hondakinen tratamendurako hierarkia errespetatuko dugu. Eta hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko urratsak egingo ditugu. Gipuzkoarrok eta oroar euskaldun guztiok, aukera izan dugun bakoitzean erakutsi dugu erronkei aurre egiteko kemena dugula. Herri aurreratua gara, kooperatiben zehazka gara, sare industrial garrantzitsua eraiki dugu, euskararen galbideari estop esan diogu, elkartasuna bezalako baloreak oso erratuta dauden gure artean. Aberats sentitzen gara. Eta aberats sentitzen gara gauzak ongi egin izan ditugulako eta Bilduko alkateok herritarrekin batera gauzak ongi egiten jarraituko dugu. Horregatik, jakinda hondakinen 80%a birziklagarria denarren Gipuzkoan 25% inguru soilik birziklatzen dugula, 34 herri hauek garbi dugu orain arteko ekimenek huts egin dutela. Antzuak direla eta horri buelta emateko gure esku dauden neurri zehatzak hartuko ditugu. Gure herrietan, mankomunitateetan laguntzarekin, konpostatzeko kanpaina zabalak bultzatuko ditugu. Familiak Gipuzkoarron artean, eskoletan, jatetxetan, fabriketan, Gipuzkoarrok ongi egingo dugu. Mundu osoko herrialde zentzudunek egin ohi duten bezalaxe, bilketa emaitza emankorrenak eman ohi dituen atez ateko bilketaren aldeko autua egingo dugu. Honela, iragartzen dugu bihartik aurrera, bere baitan 240.000 biztanle inguru dituzten 34 herriok pleno zerabakia hartuko dugula, hondakinak atez ate biltzeko, gauzak ongi egiteko. Gipuzkoa berri bat eraikiko genuela esan genuen hauteskundetara aurkeztu ginenean. Hondakinen gaian bihartik aurrera martxan gaude.
Gipuzkoa garbi eta osasuntsu bat egitera goaz. Sukaldean ohitura aldaketa xume batekin herritarrok Gipuzkoa eraldatzera goaz. Legorretako udala izango da atez ateko bilketa egitea erabakiko duen Bildu gobernatzen duen lehen herria, bihar bertan. Legorretaren atzetik denok goaz. Horrela, lehen atez ate biltzen ari ziren Usurbilekin, Hernanirekin, Oiartzunekin eta Antzolarekin batera, ia 300.000 Gipuzkoar izango gara hondakinen gaiari benetako konponbidea emango diogunak. Gipuzkoa zero zabor lurralde bihurtuko dugunak.